Atzalde on danoi. 2024ko maiatzeko 30ko ohiko osoko bilkurai hasieri emango ixau. Gai zerrendan ditugun puntuak honako hauek dira. 2024ko apirileko 25ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta. Bigarren puntuan udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea. Honen barruan 3 puntu desberdin. 2024ko apirileko alkate, hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak. Peronkortasun txostena, 2024ko lehenengo hiruhilekua, eta udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. 3. puntuan, saturraran aurrera begira erakunde adierazpena, berdeak eko alderdi politikoak aurkeztua, eta azkena, 4. erregu galderak. Hasingo gea orduan, lehenengua, aurreko hileko aktai buruz, zehose? Ez? Onartuta gelditzen da orduan. Bigarren puntuan, 2024ko apirileko alkate, hirigintza eta ongizateko alorretako ebazpenak. Hor ditugu alkate ebazpenak 155-etik hasitza eta 192-ra, 38 ebazpen. Hirigintza alorrekoak 37-tik 41 5 ebazpen. Eta ongizatekoak 30-tik 39-ra 10 ebazpen. Zehose, ebazpenakin, Jon, Inigo? Ez? Aurre ingo dugu orduan. Berankortasun txostena, 2024ko lehenengo hiruhilekua. Hemen txosten hau derrigor ekarri behar da udalbatza hiruhilabete bakoitzeko, eta hemen kontrolatzen dana pixkat, udaleko fakturak kontrolatzen dira. Orduan, gure lehenengo hiruhileko ratixoa izan da 14,76 eta gaztau ditugu 1.016.557 eta 45 zentimo 695 faktura desberdinetan. Hortikan, 564 faktura ordaindu dira 30 eguneko epian, eta kopurua izan da 946.165 euro eta 90 zentimo. Beste 88 faktura ordaindu dira 31 eta 40 egun bitxartian, eta kopurua izan da 61.000 euro, 817 euro eta 42 zentimo. Eta 3 faktura egon dira 60 egun baino gehiago tardatu deunak ordaintzen, eta kopurua da 8.554,13 zentimo, eta hau bai dakaula geuk ere konpontzeko, ez da normalena 60 egun baino gehiago tardatzea, eta hor koordinazio falta bat eduki dugu geure artean, eta espero dugu hurrengoan ez gertatzea. Eta faktura danak ordainduta doz, da ez dakau ordaindu gabeko izan. Zehose, honekin? Ez. Aurre ingo deu, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Neu hasiko nahi, seguruenez ikusi dezue hor herrixan kainuen tapa ingurutan hainbeste marra dozela margotuta, kolore desberdinetakoak. Eta, jakitzeko bizkat zeba dozen margotuta. Zubixako plazako arazoa dakau hor, euri jasak dozenean eta askotan inundatzen dana. Ordan, horrekin hasi ginen lanian, eta kontako izuet pixkat zela dauan. 2024ko urtarrilean endara ingenieritza taldia hasi izan lanian, eta beurak eskatu zeuen, beuren lana aurrera eramateko 2 azterketa desberdin. Batetikan azterketa topografikoa, eta hori Geotop topografia eta ingenieritza enpresiak egin deu, ja egin daka, martxoan 26an hasi izan, eta udaletxean dakau txostena. Eta gero bigarrena izan zen bideo inspekzioa, kamarak sartzia tubotan o dixetan, eta hau Gipuzkoako ur konsortzioak egingo deu, ze beurak ere badia alderdi inplikatu bat, hontan, helburua horixe herriko oditegi dana orokortasunian aztertzia, ikustian undauan arazoa, eta arazoa ikusten danean, irtenbidea ematia. Nire aldetik horixe.
Atzalde on danoi. Garapenakin hasiko gea. Bono kanpaina ere bukatu da. Aurten ere 1200 bono jarrireu martxan. Eta likidazio egin da ero, likireu esan, bonuen 89% erabili dela. 2 astetan, 419.420 euro mugitu deu bono kanpainari lotuta. Merkatuko plazako obra dialata, obrak martxan jarraitzeue, eta zira baten aurrez aurri ikusitza zauan bezala, pentsatzeu eta seguramente ekainako eta marrerako merkatu plaza bukatuta egon gora. Oain tokatzen dana da, merkatu plazako postuan lizitazioak martxan hastia, hasiera baten 6.2 ipinitxa, dortikan 3 lizitatzen hasiko ea, o lizitazio prozeduakin. Honi lotuta, Beko plazako obrak 2, ere bai, Beko plaza berritzen, orduan Beko plazako obrak bukatuko horia ekainak 15-erako, bukatu, errematatu, eta plaza barrua ere errematatuko hasiera baten, horre olarako planifikatuta ekainako eta 8-erako. Naiz eta oain, erabili, baina bukatu errematatuta, Beko plazia kanpua ekainak 15-erako eta barrua 28-erako. Gaur egun doz, impermeabilizatzen anai erte biltoki aurria. Eta baitxa ere esan, asko galdetureu ere, itxurrixa ere ekainak 15-erako ipinika. Kiroila lotuta, azkenengo hilabete hontan kirol ekitaldi asko doz, aurreko zapatuan, mutrigu bandera, trainerotan, triatroia eta gota. Eta Amerikan esaten duena, eskerrik asko, hor lanian egon dian danoi. Jende asko mugitzutzen 3 kirol pro honetan, eta bolondrez horregabe, esan esango posible. Baina, ez dugu astu bihar, igande hori potolua datorrela. Igande honetan, dakau mutrigu mendilazterketa motza, dakau zarauz mutrigu mendilazterketa luzia, dakau burumenditaldiak urtero etxendoan mutrigu bueltia, oinez, eta bukatzeko, sokatirakin, da sokatiran laguntzakin, sokatirako taldian laguntziakin, ipinikeu Lumagorri daztaketa Goiko plazan. Orduan, igande potentia dator. Aurreko plenuan esan ginen bezala, zorionak mutrigu neskai arrauntaldiai, lortutako banderian txio, eta oain ere esan, mutrigu futbol taldeko neska infantilei ere zorionak, Gipuzkoako udaberri txapelketa irazireolako. Eta bukatzeko kirolakin, kiroldeiko fitness gelako makina berrixen esleipen prozesua ere martxan ipinikau. Espero deu, irailean, zatean bezala kurso berrixaken, makinatxa berrixa eukitzia fitness gelan udaleko kirole izan. Arratzaldeon, gobernantzatik, uda gainean dakau, eta 3 gai bastante potentekin nator, espero ez inor aspertzia eta ez luze jutia. Hasiko naiz lehengo udal batzan laga genuen lekuan, Saturraren goatuko zehazten bezala, komentatu zen, komunak eta kantinak irikitzeko aukera ez geneukala urten, baina horretan lanean gebiltzala eta intentatuko genula soluzio bat topatzen. Ingenieritza lan talde bat egon da lanian bertan, eta bitartean aukera ezberdinak aurkeztu dira, baina ez dugu bide eman kantina eta komuna irikitzeko. Gaizki ulertuik ez egoteko, eta pleno hortatik bai sortu zelako pixkat hor, ez dakit, esamez ezberdinak komunak egoten jarraituko dugu, izango ja portatilak, kimikoak izango dira. Ez dira oain arte ondiana bezain beze onak, baina komunak egongo dira, aukera hori badago. Eta kantina iriki ezin horretan, komentatu genuen bezala, gastrofurgonetako food truckak ekartzeko saiakera egingo dugu. Hor bai gustoko litzai gukela da, variedade diferentia dutia, ez izatea dana, jan azkarra.
izen emateko epiak eta irikiko ditugu, eta ber zerrekin topatzegean, eta aldan eta modu duin, politx eta honean ateatze deun udara aurrea. Alde gastronomikotik ere bai, gogoratu, kanpinak badaukala bere jatetxe eta taberna, eta inguruan badago dela beste aukera batzuk, eta aukera badagola behintzat jateko, eta guk gehigarri bezala food trucken eskaintza zabal eta on bat emateko aukera dakagun. Gisa da, hilabete honetan lanketa asko indala, kontaktuan egon gehi egunero, bai email ez da bai telefonoz urragentziko zuzendariakin, hemendikan eskertu nahi diogu bere aldetikan jarri duen enpeño dana, personala asko izan dela, baina erabaki tekniko baten aurrian zuzendariak nahi aina ezin izan digu lagundu, eta baita eskerrak eman Foru Aldundiko jasangarritasun saiai eskuba bota digulako, eta komunan gestioa, finantzaketa eta kontratazioa bere gain hartu dugulako, bai alde administratibotik eta baita finantzazio aldetikan ere. Gauzak horrela, pixkat egoera hori izango da, prentsan ustez gaurratea dela, irratitikan bai badago nola baiteko jakin, aldaketa bat datorrelako horren inguruan, rebuelotxo bat egon da. Aldeun geixena intentatu dugu egiten, aldan da onduena egotia, eta aldan da zerbitzu guztiak eukitzea. Orduan, zerbitzu aldetikan ez da zerbitzu faltarik egongo dana da beste modu batean. Eta nahi dut pixkat aprobetxatu ere bai guzti hau hartuta, aipatzeko urragentziko zuzendariakin aipatu genula, hilabete hauek jundian bezala jundare, ingenieritzak proposatuko digun proiektu hori ikusi, analizatuko deula, eta ikusiko deula epe motzea eta luzea zer inali izango deun, eta iraietik aurrean mai bat sortzeko proposamena luzatu nion, eta beak ere ondo ikustezuan, nun mijoa saneamenduan parte implikatuak gaean alderdi guztiak, hau da ur partzuergoa, obra hidraulikoak, diputazioanak, urragentzia eta guk mai baten bildu eta pixkat epe motzea, ertaina eta luzeako irtenbide bat topatzeko. Udakin jarraituz eta Saturrarango taon inguruan, pixkat, diarioan irakurri genuen kritika bati erantzunez, bai guztoko litzeugu komentatzea, ota hasiko dela, gehienak pegatinak jaso dezue, eta Saturrararen zerbitzu danak jarraituko dugu egoten, eta tao zerbitzua beti bezala egongo dela. Bai uste aiatu dela momentua asaltzeko taoaren inguruan eta udal honen aberastasun idiliko horren atzian ze zifra dauden asaltzeko mundu guztiai, bai gure herritarrai eta bai kanpotik ikuste duten guztiei. Ota zerbitzuakin batazbesteko 1.000 euro inguru fakturatzen du udalak urtero. Igual diona egiten duenean zerbait gehiago eta igual ditxarra egiten duenean zerbait gutxio. Eta honen kostua 50.000 eurokoa da. Hau da, otazainak, makinak, pegatinak eta horren inguruan dagoen guztia. Orduan, nahiz eta emateun 4 milioi eta 5 milioi euro irabaztitugula urtero, igual herrin batek irabaziko du, hola, eta okin, hemen 50.000 euroko irabaziak bakarrik jasatetu udalak. Aldiz, hondartzak, mantenua, sorozpena, deba ibaitik etortzen dan egurdanan tratamenduak udalai 353.000 euro kostatzen zaio urtero. Orduan, nolabaiteko, otak badaka nolabaiteko trafikoa ordenatzeko helburu bat eta finantzaketa parte bat ere badaka. Baina ez da imaginario hortan ateatzen dian dirutza hori edanak. Orduan nahi dugu aklaratu pixkat, Mutrukoko udalai, hondartzak martxan jartzia, ze irudazkau, kostu oso handia dakarkiola gainea. Urtetan, nik uste mai hontan gozen alderdi ezberdinak jungeala Foru Aldundira eskatuz, Bizkaiko modelua jarraiki, diputazioak beak bere gain hartzeko plan, hondartzen ustiapen integrala, hau da, beraien kostuak eta dana eramateko, Bizkaia nola eramaten da,
hondartza mailan planteatu zen, berriz ere, eta emateu, lehenugo beranduo iritsiko dela. Baina orain gaur-gaurkoz, Mutrikoko udaran hondartzak martxan jartzea 300.000 euroko kostua dakarkio. Idea bat iteko, 3 urtetan kostu hori gabe egainako frontoia estalia finantzatuta daukiko genuke. Eta hori urteroko gastua da. Otakin jarraituz, eta ja pixkat sartuz herritarrei informatzeko, 15-an hasiko da, ekainan 15-an, iraian 15 arte, pegatinak berez iritsi beharreko guztiak, baten bat galduko esan bidian seguru, urtero bezala. Orduan, gonbidatzeet pegatinak orain jaso ez dituztenak, etortzea udalera pixkat ikusteko, zergaitik ez zaion iritsi eta zer daukan aktualizatzeko, o ze errore egindan hemendik. Printzipioz, aparkatzeko lekuentan ez dago aldaketa hondirik, baina bai eratorritako aldaketak dozela. Dakizuen bezala komendu aurreko parkinak ja ez dago, obrak direla eta komendu gaineko parkinare ez dago, obrak direla eta. Orduan, gune urdin bat eta gune gorri urdin bat, baina ez dira egongo. Gero kutxa aurreko hortan, lehen gorri urdina zen, eta, Sagun Agustineko bizilagunei pixkat babeste aldea, urten bertakoan 3 plaza dira ez da gehiago, baina behintzat 3 plaza horiek bertakoak bezala katalogatuko ditugu, eta lehen urtean zauan dentiziko parkinare bai bertakoak jarriko dugu. Bestela beste guztia nik uste ez dagoela aldaketarik. Eta udarakin bukatzeko, eta aste honetan azkenengo egunetan pinpilan dagoen gaiai usteko kantinak. Hemen nik uste autokritikakin hasiko naizela, Saturrarango arazoa kontutan hartuta eta horren esperuan eta horko kantinan esperuan egia da lizitazioa berandutu intzaigula, luzatu intzaigula. Gure ideia zen danak batea ateatzea, pixka justuagoa izateko eta danak kondizio berdinetan jolasteko, baina baten zai besteak berandutu zaizkigu. Orduan aurrengo autokritika nik asumitzet berandutu intzaigula guzti hori. Bestalde, aurten oinarritan aldaketa nabariak egon dira. Aldaketa horien helburua zen herritarrei nolabait bermatzea garbitasun sistema bat egongo zala, garbitasuna inportantzia ematea ere bai, saltzen dian produktuan presioak ez izatea desorbitauak, eta irizpide sozialak ere bai aurten aldaketak eduki dituzte, pixkat langabezian zauden urte batetik gorako jendeai kontratazioa bultzatzeko. Kontua kontu, baten despistiak, bestian papel faltak eta, azkenengo 2 egunetan egon dira aldaketa batzuk espero zituen kontua dana da, rebueloa sortu dela herrixan, eta ulertzen deu, eta nik uste gure taldeak asko ulertzen dula, kantinen inguruan dauden ilusioak, proiektuak eta lanketak. Hala ere, bigarren kritika bat egin beharko genuke danok, eta uste dugu kantinen inguruan sortzen nahi dan ez dakit negozio modeluak, moduak eta guzti honek, nik 2 alderdiei gonbidatuko nien ireietik aurrea pixkat lanketa eta gogoeta bat itea danon artean ikusteko zen nahi deun, iruditzen zaigu momentu batetik bestea globoa ulertu ingo dela, eta ez dela jasangarria urtetik urtea igotzen nahi dian pujak eta moduak, eta jende asko dago etorkizuna hor bolkatzen dula, eta gero tensioak, nerbixuak eta modu txarrak etortzen dira. Eta momentu hau hartukoet eta inciso txiki bat nahi detin, aipatzeko ez dela onargarria inondik inoa udal langilei fede ona dudan jartzea. Ez dugu onartuko inondik inoa, inork esatia oinarriak prestatu diala norbaitek irabazteko eta oinarriak puntuatu diala inork irabazteko zuzenean. Egun hauetan, udal langile batzuk asko sufritu dugu, eta entzun berri izan dugu. Eta guk ulertzen dugu, udal langileak aldiala izan eraginkorragoak, aldiala izan jatorragoak, baina ez deuna onartuko da, inorren fede ona dudan jartzea. Eta gutxio, herrian zabaltzen jutia gezurrak.
Orduan, nik uste dut guzti honek bai behar duela refleksio handi bat, bai hemen maion gaudezen dananak, bai herri bezala, eta bai horrea barrura sartzen saiatzen nahi dian pertsona guztiana. Publikatu dira irabazleak, zorionak irabazliei, eta ea udara behintzat kantinen aldetik inungo gatazka, arazo eta kexagabe pasatzen duen. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Gaur bizkat informatzeko ekologia batzordetik Bixarren gorala ezoiku udalbatza urtero etxendan bezala, agenda 30, 3 ikastetxek etxendabe lanak eta ekarpenak, eta aurtengoa da, energia da gai bezala. Orduan Bixarre 10 derretxetan, YouTube bidez, dandoko ikusi aukeria, bertan presente egoteko bentsat, ez? Da, orduan, Bixarrete. Bale, aurra jarraitzuko orduan. 3. puntuan, Saturaran aurrera begira, erakunde adierazpena berdeak eko alderdi politikoak aurkeztua. Nigo? Eskerrik asko. Bueno, Inar zinegotziak azaldu digu, Saturaranen inguruko azken berriak, prentzan agertu dira egisa, gaur baitxare zen nolako neurriak hartu behar duen udalonek, aurretik batzorretan bai komentatu zen. Uste dugu, gai honekiko udalan partetik amintzat krisialdi egoera bate iritsi gehala, eta krisialdi egoera ez udala bakarri baizik, neurri baten herria baitxe ere. Uste dugu, krisialdi bati ikusi aldekioke ekar ditzaken ondorio latzak eta kalteak. Gu nahiago dugu krisialdi batek sortzen duen aukerak eta oportunitateak aztertzea. Beraz, gure emozioa hildo horretatik gandoa. Uste dugu momentua orain dela eta uste dugu momentua dela paso finkoak hartzea, Saturaranekiko, ez Saturaran, baizik eta, bizkate zabalduaz, mijoa baiara osoarekiko pauso sendoak eta finkoak emateko, momentua ontsa dela, eta arroaitzik luzatzen dizuegu mozioa. Saturaran aurrera begira. Mutrikuko gure hondartza miresgarri honek, ikamika ezberdinen barnean murgilduta egonda, azken hilabeteetan. Azkenak denok dakigun bezala, uda sasoiko zerbitzuei begirakoak. Hondartza honek, joan den mendeko 80ko hamarkadetatik gaur arte izan duen bilakaeran administrazio publiko ezberdinen ardura kolektiboa onartu beharra daukagu. Gure mutrikuko udalatik hasita. Ezin dugu burua eskutatu. Udalaz gaindiko erakundeetan ezarritako konfidantza ez du oraindik fruiturik eman eremu honek dauzkan arazo larriei aurre egiteko. Aurrera begiratzeko unea iritsi dela uste dugu. Saturarango natur eta kultur ondareak daukan duintasuna berreskuratu beharra daukagu. Denon artean beranduegi izan baino lehen. Aisialdi gune bat baina askoz ere gehiago da. Natura paregabea, memoria eta paisaiaren bide gurutzea. Ezinbesteko bi arlo landu beharko lirateke gitxienez, guri ikuspuntutik. Batetik, Saturaran hondartza bera. Honen barruan, saneamenduaren behin betiko irtenbidea, aurkitu eta indarrean ipini. Saneamendua naiz eta Gipuzkoako Ur Kontsortzioan delegatu egon, udalaren eskuduntza da eta udala izan behar du erantzule. Honi lotuta, Saturaраnerako bandera urdinaren bilaketa. Ezartzen dituen baldintzak beteaz eta eremua ahalik eta hobeen bernaturalizatuz. Honetarako, Geoparkea, Euskadi eta Estatuko Administrazio eta Europako nesfuntzen laguntza bilatu beharra daukagu eta Ondarroako udalarekin elkarkidetzarako esparruak aztertu. Bigarrengoz, Saturaran hondartza zaratago ekosistema konplexu bat dela jabetu behar gara. Hondartza zaratago, hori da. Kanpo faktoreek eragin galantak ezartzen diotenak. Hauen artean, udako jende pilaketak, mijoa arroaren egoera larria, Baiarako kudeak eta forestalaren ondorioak, isurketak, iturguretan dauden zabortegien eraginak eta abar. Arazo guzti hauek ibaian behera,
Saturarango hondartzara ailegatzen dira. Gogoratu, bisoi europarra 152 aldiz daudela Europa osoan. Eta hemen ikusia izan da. Hori, inziso bezala, ipintzen dut. Plano hauek elkarloturik gabe, bi plano hauek, azaldu dituan, bi plano hauek elkarloturik gabe, alperrikan da zuzentzea, elkarloturik gabe eta alperrikan da zuzentzea besteari heltzen ez badiogu. Bisak alda batera utzi kudeatu beharko litzateke. Guzti hau azalduta, Mutriko udalak hurrengo konpromisoak hartzen ditu. Saturaran eta Mijoa bailararen behin betiko irtenbide orokor bat gauzatzeko lan egitea. Udala, inplikaturiko eragileak eta udalaz gaindiko lotura daukaten administrazio guztien elkarlanaren bidez. Vale. Gure aldetik, ni gehien bat zentratuko nahi, igual ez aurretik handi joan, hori da, azalpen, eskerrik asko. Etzian lertetzen hitzak. Igual puntu bakarra da eskatzen dezuena, eta gu horrekin dudaigabe guztiz ados gozela, ez gaine hori xera bidea, administrazioen arteko elkarlana da bidea, baina iruritzezaku bagozela hortan. Elkarlana eskatzen bagozela. Ez dela gauza berri bat, hemendik aurrea hau onartzen baldin badeu elkarlanean hasiko gehala bagozela hortan. Otsailetik aurrea, lehen Inarrek aipatu duan bezala, mila aldiz, arazoa guri orduan etorri zakulako gaineat ikusi gendun, hasiera baten esan gendun, igual konponduko da, urtero bezala, baina esan konpondu. Eta hor hasi ginen pixkat geu burua ere heltzen, eta ostras, arazo potoloa da, eta hau konponduen behar da. Baina arazo horren aurretik ere, aurreko urtetan ere, nik uste egin dela lana. Lan handixoen behar dela, izango da, zeu handikan ez teu ize lortu. Bagoz isa 20 urte, eta ez teu lortu. Orduan, geixo insistitzu behar deula, ados. Baina iruritzezat ez gozela bezuak gurutzauta eta eonian. Orduan, lehen Inarrek esan doan bezala udia pasatzen danean, uragentziakin hasiko geha lanian, ja bileria ordoa doztuta. Baina, pixkat atzea ere jungo naiz, oantxe esan deten bezala, ez da oaingo kontua, badator, lehendik ere. Esango itxuten, datu danak ez dira mehatzak izango, ni ere gai honekin oantxe hasi nahi pixkat informatzen, baina, 2002an ja agertzen da horre txostenen bat, erakundien arteko adostasun bat lortzen dela, orduan ur industrialak emisaixo baten bitxartez joa zela, eta itsasora bideratzen ziala, eta etxeko urako domestikoak beste odi batetik antzi joa zela. Hori 2002an. 2014an, 2014ko urrian, Gipuzkoako Foru Aldundiak Mutriku Mijoa saneamendu integrala eta oinezkoentzako bidegorria eraikitzeko proiektua idatzi zoan. Oraingoan ja hor ez da emisaixua ikusten eta urdanak araztegira bideratu behar diala aurre ikusten da. 2015an proiektua indazagoan da jende aurrian jarri zan gaina. Bidegorrixea etxeko ere lur jabiakin eta eontzian, eta dana lotuta etzan gelitzuko seguruen ez, baina zehose bai behintzat. Gero 2016ko abenduan uragentziak, oanguan, lehen diputazioa zen, uragentziak, saneamendu integrala eta Mutriku Saturaran bidegorria eraikitzeko proiektua idazten dugu. Gu berriz 2019an sartu ginen udalian, eta 2020ko urrian, udaletikan uragentziai bilera bat eskatu zakon, egisa da, uragentziak beak txosten bat bisaldu zoala orduan, da txosten horri erantzutzeko bilera bat eskatu zakon. Da bilera hori burutu zen 2020ko abenduan 10an. Hilabete behan duo, 2021ko urtarrilean bilera eskaerak etxen zakoz, bai ur konsortzioai, bai txak Gipuzkoako Foru Aldundixai. Saneamenduakin azten dianean, Aldundixa ere adieoteko, bide gorrixa behakin batea junbiako da. 2021an, 2021ko uztailean, aztik, Mijoako kontzerberen funtzionamenduen eragina, Zabalerako araztegiaren edukiera,
Eta Saturrango hondartzaren eta Mijo errekaren ingurumen egoeraren azterketa bat egin zoan. 2022ko martxuan, ur agentziari berriz bilera bat eskatu zakon, azterketa hori amaitzen zaualako. 2023an, iaz, urrian berriz bilera bat eskatu zan eta azaruan burutu zan bilera hori. Honekin esan nahi detena da, ez dela, bagabiltzela hortan, eta seguru eskatuko doala geixo, eta geixo insistitzia, eta aurrera ematea, esan duen bezala hor dagoelako ez da izan bat urtetan, eta ez dugu handikan aurrera pauso bat eman, baina iruditzezaku bagozela gaixakin. Atzo Gipuzkoako urak, bilera ohiko batzar nagusia eduki gendun, geixen bat diru kontuak zian, Eta, bukaeran azaldu zegoen, beurak daken erronkak. Eta lehenengoa agertzen zen, mutriko Saturraran Mijoa, esan, bagoz behintzat. Eta jartzen zoan, hori segur, agentziak 175 finantziatuko doala, 25 diputazioak, ur konsortzioak beak ez dakala hor ez dola finantziatzen proiektua, eta jartzen zoan, estado en proiektu. Horrekin ze esan nahi deuen ez dakit, beak esan zoan, atzeapenakin zijoala proiektua, eta nik antxatian jarri noan benetan atzeatuta dauala, 17 urte gitxienez. Eta, horixe, gaixa ordo, eta, gu honekin buru belarri dudaigabe, ze aurten ja ikusi deu, arazua benetan potolua dela. Eta, hor gero mozioan agertzen da ekosistema komplexu bat, eta kultura eta hori dana dudagabe, eta memoria, eta hori zesanik ez, baina lehenengo gozia hori saneamendua, ganorazko saneamendu bat euki, eta gero berreskuratu, bihar dan bezala, gunia. Nire dute puntualiza gauza bat. 2014an ja hirigintzako batzordian hemen batuzin, bai Etxerre, bai San Jeronimo, bai Txirritxa, eta orduan hor adostu zin Jurrita be bai, adostu zin rotondi egin gabeuan, eta hor txeko zizan fabrikati zelan urten, plantea zan rotondi zelan nein, danak gehatu zin adoz. Hau besti ilun be, orku San Jeronimokuak, hasta aurreko terrenua be, desplazamentu be, berantarenu, zediko ban, autobusa parada, olako bat. Danak gehatu zin ja, adostuta eta lotuta hortako. Baina, gero beti bezala, bolte amonda hori gertezan. Bai. Ez dut esan, baina guk aldeko botua emango isegu, mozi bai. Kapaz nahien ideadanak ordenatzeko, ez da gauza bat ezatuko asmonakan, doain beste gauzatuk gerten daude batien, eta saiatuko nahi zorrei ere erantzuten. Egisa da Mijoa eta Saturraran, da Saturraran da Mijoa, gai potolua, ondixea, eta ari asko dakan, ez da sanementu bakarrik, hor elementu asko doz, kontutan nuke behar dianak, eta puzle handi baten behar da, erakunde asko doz implikatuta, eta udala ere, beti astutzen zaku, baina udalak ere hor zer esana ondixea ere badaka. Kanpoa bidatzia eta eskiatzia eta ezigitzia ondo do, baina barrura bidea ere hor, nik uste lanketa importantiak edakaula etxeko. Bidegorrexea esaten duzunean, hori egisa da, lanketa bat egin zan, hori adostuta do, eta proiektu egin da do. Baina bidegorrexea da, segurazko herritxarrentzako oso elementu importantia, erosotasun ematen dugulako, pasietzeko lekua, ondartza joteko lekua oso oinez, ondarrura, baina obra edo proiektu, makroproiektu honetan da, azkeneko errematia bakarrekan da. Bidegorrexea da, azkeneko errematia gainean egin behar dana, hango bukeria da akabago izaten dana. Hor komplikado dana, behian, ze tratamiento, ze gestio, urak, zela ur industrialak, ur txekoak, zela gestionatu nun, eta arazua do horrekin. Bere momentuan, nizek esan duen bezala, hemen aspaldi baten proiektu bazauan, nun Mijoako, errekako urak, bemisaixo bat, tubo bat, itxaso zabalea, Saturrandikan itxaso zabalea zabaltzen zan, eta urdanak, han botatzen zian, aurreko tratamentu prebio bat edo da, eta itxaso zabalea zabaltzen zian, konserberetako urak, gatza asko dakenak, etorredanak. Hori ez da gero aldatu zala kriterizio teza, ez. Kontua da, urteak pasatu diala, eta urte honetan arauak ere aldatu dira, normatibak aldatu dira, hori da. Eta gaur egun ingurumen legiak ez dugu baimentzen tratatu gabeko urak itxaso zabalea botatzea. Arrazoi hori da. Orduan, emisaixuan proiektua hor deskartatuta gelditu zen. Eta orduan hori deskartatzekoan,
sortzen da, zailtasuna arazoa galderia. Eta zein da alternatibia. Eta proiektua da, kontua da, arazoa handixena da, urte asko pasatu deunak, ez da finantzazio, ez da dirua falta zala. Ezke soluzio teknikoik ez hauan egokixak arazo honik konponbide egoki bat ematen ziona. Eta gaur egun segitzen dugu, ala moduz, bado proposamen bat, esan dezuna urkontzorzuan, asamblean esan zegoena, en proiektu dauala, eta urkontzortzioa ez da Eusko Jaurlaritza, ez da Diputazioa, urkontzortzioa zentzuetan udaletxea da. Urkontzortzioa da, zeba horren kompetentzia udalana da. Eta bere momentuan, 2003-2005 urtean, 2003 urtean udal honek erabakizuan uraren gestioa eta saneamentoren gestioa privatizatzea, externalizatzea, eta urkontzortzioa da. Urkontzortzioa da, Gipuzkoako udal ezberdinek osatutako elkarte bat, gestioa arrasteko edo profesionalizatzeko edo danalakoa. Orduan, baina hor asamblea badot, hor alkatiak zuten zeate, hau da, udala da, hor, ez da Eusko Jaurlaritza, ez da Diputazioa, udala da, kompetentzia udalana da. Eta hor ze gertatzen da, hor kontzortzioa gestionatzen doala etxeko urak, horta dedikatzen da. Eta depuradorak edo zein da, eta etxeko urak, eta, saneamentuak edo gestionatzen dira. Eta hain arte ez dugu gestionatu izan ur industrialak. Eta ur industrialak edo 1000 klasetakoak. Eta mutrikontak haunak dira, ez da produktu toksikoa dozelako, baina gatz neurri maila oso altua dakaen urak dakau, konserveratik etortzen dianak. Eta horrek, tratamendu, bereziz eskatzen dugu. Eta orduan, itxaso zabalezin baldin badago eta ura agentzia plantatzen duena da, ur horrek mutrikuko depuradora ekartzia. Horrek obra handi bat eskatzen dugu, baina ez obra handi bat bakarrikan. Plantatzen duena da zalantza asko. Zeba, hor dozelako tratamiento biologiko batzuk, eta uste duelako, igual gatz maila altuko ur horrek, mutrikuko depuradorako tratamentuak eta, algarete, ez? Hor afekta balde duela, eta, bere lana ez doala egoki egingo depuradora horrek. Orduan, izango zen, arrazoa konpondu baino, arrazoa herrira trasladatzea mikotikan, herrira. Arriskuri bado, torretxik handoz alantza asko, torretxik handoz, berakundin arteko, ura eta ur kontzortzuen arteko, eztabaida horrek edo ikamika horrek. Ez talako soluzio erraza eta dagoelako. Eta ura agentzia momentu honetan, badakigu, azkeneko 2 urtetan nik uste dut hor espeina sartu duela, eta hor, bonartu behar da, nik uste dut, azkeneko urtetan, bare bat urtean, aurrera pausu bat, nabarmen gogo bat behintzat ikusi dara, igual aurrez, ez da aurremest ikusi, baina topatzen ari da, ur kontzortzioan horrekin, realitatea hori da, eta hori, ikusi beharko du, ez dela soluzionatzen den, ur agentziak eskatu dio urak egindako proiektu hortan, alegazio batzuk egin aldaketa batzuk eta itxeko, eta momentuan aldaketa horrek eitxentoz. Aldaketa horrek egin da, ur kontzortzioa gustora getitzen den, eta proiektua ia onartu, eta ia zibergean finantzazio bila edo den alakoa, ia urrengo fazia, hori izango dela. Baina nik uste dut inogok esan doan eritxikan, holako krisi batek eta hoi hartzuna aukitzen doanean, kasu honetan, ondartzako komunak eta dutxa dialako prentzanateatzen geha, ez dakizer, fokua jartzen dugu, igual horrek lagundu aldigu, agilizatzen prozesu guztia, ez? Osea, espero horteik ameintzat, laguntzeako barari izatea. Hori izan da, mozioara bueltatzen naiz, mozioakin esan guk ere, mozioan, helburu orokorrakin bat eitzen deula, eta Saturraren eta Mijoak esan den bezala lanketa sakona eskatzen dugu, eta baitxar esan dut, eta mozioan ere hori aipatzen da, udalak ere badakala zerreina. Eta ez nabil bakarkan sanementua zen, nabila osotasunean Saturraren ondondartzia edo Saturraren inguruai buruz. Ez dakalako bakarrikan hori. Eta Saturraren adibidez, bere momentuan egin zen plan berezi bat, oindala urte asko, horre, egitxezan gaur egun hori azarkituta gelditzu da. Han plantatzen zian, hango plantamentua gaur egun ja, segurazko legezkan pokoa dira erdixak, eta ez dut uste herrixan borondatia ere, hor, azaltzen zen egin bat gauzetzek, frontoi da azaltzen zian, nik uste hori ja guzti zaharkitu dagoela, baina udala honek ere erabaki beharko deu zer nahi deunein Saturraranen. Badakigu kostazen Madridek, ministerioak, Saturraran playa natural izendatu nahi doala. Ez playa urbana, baizik eta playa natural. Eta horrek eukiko deu, bere konsekuentzia batzu, nik ez dakitzen momentu enten, zeintzu dian konsekuentzia horrek. Hasiera baten, gaizki ez da ikusten, egisa da, ingurune natural badala, degradauta dagoena, eta merezin doana, nik uste dut, ingurumen atletikan horri bultzada bat ematia. Eta hori ondo ikusten dugu, baina, aztertu behar dugu bai, zer suposatzen doan playa natural izendatze horrek. Baina baitxere badakigu, aspalditxikan, hor badakaula bai komunak eta bai kantinia ondar barruan dozenak.
Eta horrek aspaldik urtetan dakigu ordenazioz kanpo dozela. Eta kostasek urtero esan dizu horrek hortik atein behar dezue. Eta eman izan dugu beti prorrogak, beti urtero goten ate joka, uda hontako kantinia eta komunak, eta, bueno, esatizun, baina bakizu sexituazioa, bueno, behintzat, urtebete geixo. Eta, nik uste batzar horretan, azkenik urtetan udalak ere konpromiso batzuk hartu deu, lanketa bat eitzeko, eta, bueno, behintzat, saneamentu espaldin badoen momentuz, hor badoz gauza, margen bat bado gauzako behitzeko, eta ez modu bat eitzeko. Eta nik uste udalak ere bere partetik, aurrea pausurik ere ez doala zentzu hortan eman, da nik uste hortik etorrela horton garazoaz, kostazeria naskatu dela, esan dugu, prorrogak bai, baina zuen partetik ere ez dezu izaitzen, eta jan askatu, urragentzia izkatu zion, segura, bai, txosten bat, eta txosten hortan oinarritxu da, azkenian, bai menik ez emateko. Bueno, udau gogorra izango da, ez di izango zerbitzu egokixenak, desde logo, baina, bueno, behintzat, hori, esaten duen bezala, inigok esan duen bezala, balizo dudan, datorn urtea begira edo, pixkat azeleradoria sartu, eta ez delako planteamentu batzuk etxeko. Eta, bueno, eta gero esan dugu, bai, memoriare aipatzen da, ez memoria historikoarena, gaino gaino katetxe botako da, osea, hor aldaketa batzuk badatoz. Memoria historikoan ere, bueno, leku oso importantia da, gure programa elektoralian jarri genduen, aurreko legislaturan ere hainbat aldiz proposatu deu, alkatiekin ere, gaina, tokatzen zat, kasu honetan, Gipuzkoako memoria historikoaren zuzendari zen honelako, osea, gertutik tokatzen zat hori, eta aurreko legislatura hasieratik alkatiekin honitzen, eta zen, igual elkarlanian, gure laguntza alde zeuki, ez dakit, aire libreko memoria gune bat, espazio bat, panelak, ara juten dana, ondartza juten dana, bueno, behintzat jakitziak lan zer gertatu zen. Ze badoz oroigarri batzuk, baina, izenen zerrenda bat, baina ez da azalpena panelanak edo, modu divulgatibo baten edo, esto. Eta bai, baina, bueno, ez da, egisa da, ez da aurra pausuk eman, da hor nik uste da dagoela margen bat, gaina ikerketa bat egin da, Arantxak eta Txordok indadak ikerketa bat, eta nik uste hor badagoela margen bat, edo liburu hori publikatu behingoz, edo panelen bidez, edo analako bidez, ari behar da moduko, ez dakit, duintasun bat edo emateko. Eta hori zen, eta gero, hainizek, boltatzen nahi berzela, baina, bueno, hainizek ez dago, otzailean sortu zela arazoa, ez? Sortu edo. Bai, orduan esplotatu zuen... Lehen esan dezun bezala, urtero juten gehalako eskatzea, eta esan zigutelako ezetz, orduan guretzat izan zen, ostras, dagoen zeitxeu. Egiza da nik aurreko plenuan ez noan hitzik hartu, isil-isilikan egon nintzen, gero batzuk esan die, bai, bideo honek esan izun, da ez dezun hitzik hartu, eta berezan udalaren gestion berri matea, eta berez guk hitzik ez dugu hartzen, eta orduan hortik egon hitz hartu, baina ez zen dakalo izateko, baina ura agentziat ez dakizat, eta esan, ostras, ze pasatzen da, eta zein noan, ura agentziako zuzendariak ditxu nion, baina zer da firmatu dezen, ze pasatzen da, eta ditxu nionean, nire harridurarako ezakizan izerre, ezakizan zertazari nintzen izketan, ezakizan, baina, bueno, pues conmigo no se ha puesto nadie en contacto, baina zela ez. Ez, bakarrado. Eta gero zuen telefono, ordutik behakin zabizte, eta behakin zabizte lanketa, baina, alako grabedadia, eta beak ezakizan informe hori zauan ikan ere ez. Azkenean, kostazek egin zoalako txosten bat eskatu ziolako, funtzionario bat egin zean hori, eta baina politikoki izalako elebadu gaixa, eta, bueno, batia jokare inoa izalako jun, eta jo, izan zen, hori, egisa da moitzu zetela asko, baina, karo, igual margenik ez dagoan uda ontako hori, baina, bueno, behintzat, bide bat iriki dezu, esan dezu bilerak eta dakazuela, torren urteako, ematen duan margen bat, zeu zerretxeko. Baina etxapla bat da, baizik eta udalak, nik uste zer iso jarri behar dela ere, kantina horrek bota, nun egin berrizak, zela egin berrizak, eta hor badakala udalak beak ere aurreatzeko lan margen bat. Barkegu, igual nahi tokatzen zaitelako urragentzian zea jaso genunean, informia jaso genunean, izan zela aurrena kostazena jaso genuen, otzaila bukaeran, eta jungian kostazea. Soluzio bidia bilatzea, bueno, kostazek nolabait moratoria bat emate zigun, iriki alizateko, eta erantzuna izan zen, behaiek ezin zutela, beste txosten hori zauan bitartian. Txosten hori zauan bitartean, hasi ginen, deika eta deika, txostena firmatu zoan, teknika isakin, biltzeko eta soluzio bat bilatzeko teknikua. Apareja horia, eta nik junginen, urragentziara, kostata, ez ziguen nahi zeigan eman, teknika isak eta bertidoko zuzenda isak ez ziguen nahi ziteikan eman. Eta azkenean pixkat jarri berri izan ginen, apareja horia jarri berri izan zen pixka fuerte, esanez, zinegotzi batek eskauzu ala bilera, eta hola utzi ziguen bilera.
egisa da, eta hori onartze, zuzendariakin ni neukenekan inungo kontaktuik eta inungo zeikan, eta bueno, hemen gozenak badakigu Joseba alkatia basekala, baina bueno, hilabete horietan bai, saiatu gea gure bai, lasaitasunean usten bere egoeran, eta onartzet, igual hor galdu ditugula, 15 egun ez askoz ez geixo, ur agentzian ite duen bileratikan, aurrenengo aldiz, zuzendaixakin telefonoz hitz egiteten arte. Gaur egon nahi beratzen telefonoan, uste 16 dei dazkat berekin, eta imeiak ez dakizen badazkaten, baina beak ez du lortu mai politikotikan hori desengratatzen, ez da denbora kontua. Osa, nik uste egoera aiatu dela tekniko baten eskura, tekniko horrek bere informia egin deu ikusi gabe osotasunean mundik eta nora datorren guzti hori, eta ze erantzun eukiko duen guzti horrek, eta hortikan aurrea, behin firmatuta eta publikatuta dagoen txosten baten kontrako txostena nik uste ez da hola teknikoekin goizuen ikan. Eta momentu hortan hor geldituko ataskauta. Autokritika bezala, bai, egia da, zuzendaian telefono zuzena enekan, baina erraza ez dela izan teknikarien bitartez elebatzia goraka hori ere egisa da. Baina ez dut inorei kulpabilizatzen, gobernantzako batzordean esanoan, eta gaur errepikatzeet, ur agentzian zuzendariakin kontaktu irikitzen duen momentutikan, aldundan egin du laguntzeko, baina bere eskure ez zauala bastante garbi erakutzi digu, erabaki tekniko bazalako, besteik ez, hori komentatu dezulako. Nik gehien bat memoria historikoan arira, bakarrekan komentatu Saturan elkarteakin bagabizela lanketatxo bat etxen, gune horri buelta bat emateko, baina ez dakago handikan argi erez beurok zer nahi deuen, eta momentu haietzen danean zeuekin ere batuko gea aber hor zer einaldan ikusi alizateko. Baina lanketa bat eta beuron partetikan ideia batzuk ere bai jaso ditugu. Momentuz ez da lanketarik horren aurrean geixo eta udia pasautakoan horrekin hasiko gea ere bai. Nik usten dut horre, ondartza naturala leheno jakin bihau zer dan. Esan demikozku, ze planteatzen da hor. Hortik erokun ja, ze proiektu, ero zer bideratu behinken. Nahi, beste pauso bat egin aurretik, porque igual dana behatzea gutakuzku. Orduan, honenara jakin lehengo hori zer dan, ze tipo ondartza dan, eta hor zer gelditzen dan, eta zer egileken, da gerukunden proiektu komplejo bat. Eta ni bukatzeko bakarka. Azkenian, Jon, errazoia dakazu. Hau da, urte askotan dagoan arazua. Urte askotan, ez aurten urten doana. Orduan, beti ongea ez, eta juntzen urtean, ematezu prorroga bat urteko bateko urtebetekoa, da urten ez digu eman. Horren aurrien bi aukera zakaun, ez? Esatia, ez digu eman da, joder, beuron kulpia da, o buruei bueltak ematen hasi, eta arazua gestionatzen hasi. Eta udalak, oain ere hori demostra horreu. Gestionatzen hasira, eta engoroana da, behintzat zerbitzu bat eman ondartzen. Ez lehengo bezala, baina zerbitzu bat eman dugu. Hori motzea. Eta luzea, irailean berriz jareko gea, hor agintzen deuenakin, eta por supuesto, lehen esan bezala, udala horren behar da, por udalak erantzunkizuna ondixadak hor, behintzat, etorkizuna bera hori zela soluzionatu. Hoxe bakarrik. Jon, barkatu, zuen alderdiza babestuko duzue mozioa? Bai, ez que ez dezu horratxe. Bueno, vale, eskerrik asko. Bueno, eskerrak eman bi alderdiza hori mozioa babestiarren. Eskertzen dugu, emandako azalpen guztiak, hauek batzortan tratatuak izan dira, hainbeste urtetan zehar, gai honekiko gora berak. Eta hemen aipatzea, ikusten da, gudanoik eskatzen gaituen arazo bat dala, izan dala, eta dala. Behar bada hemen gu bai, udala honen parte izan gara. Guk aipatzen dugunean udala erantzukizun bat daukala, gu bai barnen sartzen gea. Udala honetako parte izan gea hainbat urtetan, eta ez dugu gure burua eskutatu nahi. Baina bai, eta jonekin bat egiten dut, eta lehen azalduet, bai usten dugu guk udal bezala gauz gehiago egin ahal izan genitula historikoki.
Ez dut esan, ez degula landu, ni testigu izan nahian behat urtetan, baina gauza gehiago egin aldaitezkela. Gauzatxo bat aipatu nahi noa, behar bada, Inarrek azaldu digu nolan, teknikari batekin arazoak edo, teknikari batek, txostenak ipini zoan mai gainean lagazoan itxigabe, ditxita, baina txarreako gure behar bada, eta hau ez hartu zentzu txarren, baina behar bada eskertuen behar diogu, ipini dugula, join dugu mai gainean eta onarte. Eta honek, katian ekarri dugu, hainbeste ondorixo, eta behar bada, jonek bai ipatu da, ontsa da momentua, ontsa da, hemendik aurrea, fokuan dago, mutrikuko ondartza, saturana izango da, behar bada, espero dugu honeako izatea, baina uste dugu, egongo dela, aktualitaten barnean, hilabete hauek, espero dugu alden eta hobetoen izatea, baina gu bai nahiko genuke azpimarratu dudai gabe saneamendua, eta aipatu dugu museoan, lehentasun handia da, lehentasun historikoa da, baina mesedez ez dezagun itxi saneamenduko gaixakin, mesedez. Aztertu dezagun bigarren atala, hau da, arte ezagun kontutan hor eremu zabal bat dala, eta benetan hor daukagula gure ikuspuntutik behintzat altxorra handi bat. Bere momentuan, 2005an egon zaren udalak enkargatu zuen plan berezi bat, Saturanekiko, gero Jonek apatu du beste plan da. Plan hauek eguneratu egin beharko liake, baina hor ematen ditu norabide batzuk, ez bakarrik Saturaran baizik eta Mijoa Baiararekiko, hau da, Artzaina-Erreka, eta hor dakagu osagai asko izan daitezkela gure herri osoaren eta bizitatzen gaituzten guztientzako onuragarriak. Eta berezko balioa daukatenak. Aipatu da memoria, dudarik gabe, enbiar da ariketa, arlo, guri ikuspuntutik behintzat, arlo guztie horiek kontutan hartuta. Gu nahi duguna da sinismena eta energiak epintzea gai honekin. Sinismena eta energia. Eta horrela, danok alkarrekin dudai gabe. Mozioan helburua zen, pizkat, bilatzen ginen, danon hau batekotasuna nahi ginen gai honekiko. Eta ez da izango nahikoa, baizik eta hainize, alkate ordeak aipatu den bezala, dudai gabe, udalaz geniko erakundeekin, kolaborazioek ez badago, jai dugu. Beraz, aipatu dezute ze gai Saturaren inguruko moldaketak, guk, azken aipamen zela, guk dikia, bertako dikia, kentzea, daramagu hainbat urte, lortzen da baitz ere, aktuazioen barnean. Eta gero, Jonek aipatu dizu hondartza naturalana, baina hondartza naturalana nik ulertzen duten bezala Eusko Jaurlaritzak izendatzen du, usten dut. Direnak direla guk hondartza naturalen kontua, Jon aipatu dizu, ondorixo batzuk ekarri ditzake, baina baita ere onura batzuk ekarri ditzake. Osea, izan alde mutriku bereiztu daiteke, bere barruan dakaralako hondartza natural bat. Eta pentsatu beharrean, ze nolako traba izan aldan, pentsatu dezagun, ze nolako aukerak sor ditzakeen, aukerak gudanontzako, bai? Horixe, eskerrak eta... Notza bakarrekan, esan dut, hondartza naturalana ez dakitzelanik ze ondorio dakan horrek, eta hori aztertu beharko dugula, horrek ze suposatzen duan, ez? Eta bestetik, hainbat aldiz aipatu dugu, urako funtzionaixo hori, ez? Tekniko hori txosten egin doana. Eta foko danagoz jartzen funtzionaixo hortan. Ez danok esaten dut zure txik, ez nahi linion txik. Eta lehen kantinak egin esan dezun bezala, funtzionaixoan kontrako, ez? Jarreraik eta hemen kontutan nuke behar dugu funtzionaixoan papela zein da. Hau da, Kostasek eskatzen dio ura agentziai, txosten bat eitzeko, Saturrarango ondartza onduan... Barkau. Usted inungo momentuan inorrek ez dula jarri teknikari honen fede eta moduikan zalantzan. Esan dan gauza bakarra da, teknikari honek txosten bat idatzi dugula eta inork ez deula ingo kontrako txostenik izan politikoa, teknikaixa eta beste zerre. Erdan, usted ez talak ekiparaulia bestiakin eta ez jarri behintzat, gure aldetik behintzat ez jarri teknikari horren kontrako akusazioi gure hau gamintzat, Hori izten egizan. Izate fokuago zela jartzen hori txosten baten doala funtzionaixoak eta txosten horren arabera, hau da,
txosten horri kostasek eskatu dio, osea, urako teknikari horrek kostasek eskatu dio. Txosten bat itxeko, kantinatik eta komunitatikan erreka botatzen dian ur horren kalitatean ingurukoa. Eta horrek gizurrek izan dugu esan, hemen do kakatxixa, ez dakiz bakizar. Osea, hori, gero, kostasek hori oinarri hartzen dugu, debekatzeko. Baina, teknikari bat izan diozu esan, atzea botatzeko eta hori gizurrak esateko, hau da, arek esango dizu, zer da erreka botatzen dana, bakak eta txixak, batez ere. Hori eginan esaten da, teknikaria da, esaldiko sujetua, ez da, ezer gehiago. Bueno, amaitzen joango gara orduan. Saturraran aurrera begira, erakunde adierazpenaren aldeko bozkak, hau batez onartzen da. Eta azkenengo puntua erregu galderak. Bat ematek zehose esateko. Bai, apuntatxo batzuk. Mutrikuan dator taldetikan genukan eskatuta udalan jabetasun, udala jabezen lurren mapa eta partzelario bat. Helburua izango litzake, guzti horiek benetan udalaren izenean, garbi registratuak izatea. Orduan hori gogoratzeko kontu bezala. Gero, Jon, badakizu, joan zen osoko bilkuran, landaketa ilegalaren inguruko hori, pizka gai hori jarraitzen dugu. Eta nahi bukatzen dut, eta gero eratzen dut. Eta gero azkena, katu kolonien inguruko kontrolerako, udalak ematen du, ez mutriko bakarrik, beste udal batzuk ere, baina ematen dien, mutriko kasuan, ematen diren diru laguntzen pizkat informazioa eskatu zuen, eta eskatu zuen mutriko naturtaldeak, eta hori, erantzun horiek. Lehenengo, gai bisak, hori guk egin dedakau, partzelazio egin dedakau, mapi egin dedakau, eta teknikarixak zerrantzen, ze ere mudan, eta ze kopuru metro kuadratuk, eta zerrenda bate hori etxen dakau, praktikamente. Eta beste hori landaketa ilegalana, hori hori entre idezkaritzak eta teknikarixak irigintzakuk, berton gabiz, hortan gabiz, orduan behin entxedak hau nien, emangotzu hau erantzuna. Bale, eta katuen kontuekin, ez dakit nire eskuta bintzat ez da iritsi, behiratuko dugu, izaleik registruan edo egotia, inongo arazoi gabe hor, katuen legedi berrian, animalien kontrako babeserako lege berrian inguruan, hor gauza batzuk eskatzen dira, eta horren barruan egiten da diru laguntza hau, aurretik eginean, eta honekin jarraitzen du, mankomunidadia horren ardura behar dan bezala hartu bitartean, hori da pixkat egiten dana. Aipatuko zaizue, azkenean diru laguntza horreken, ez da diru laguntza, baizik eta koste hau egiten dira ustuketak, elkartea etzaio diruik zuzenean sartzen, eta katu kantidadia, zein dan helburua, zein dan metodologia eta guzti horren inguruan, inongo arazoi gabe dokumentazioa pasako zaizue. Bai, erantzutuko Inarri. Bai, hain zuzen ere, Inar, aipatu zinuen, joan zan batzordean hau nini buruz izketan egon ginen, eskari honen arrazonamendua da, horri buruz bai izketan egon ginen, pizkat debate bat dagoela, katuen inguruko debate bat, eta ikusmira ezberdina daude, ingurumen aldetikan, katuen kolonia, ondorixo batzuk dakate, bioaniztasunarekiko, eta hortik joa gure eskaria. Eta, egon ginean aztertzen, lege berriza, zeuka ekarri zinuen batzordera. Hori da, komentatu nizuna, lege aldetikan, aurrengo gauza tokatzezakuna udal bezala dazkaun bete beharrak betetzia lege hori betetzeko, eta hortikan aurrea, komentatu nizun bezala batzordean, eseri eta gustu asko zentzuko genuke dauden sistema o modu ezberdinak. Beti ere lege hori inork urratu gabe, hori da. Gauzatxo bat, atzo mankomunidadeko bileri eduki genuen,
eta hori zezan gai bat, eta horren ekarriko esku, porque hori euran edabeia planifikau, legia zelan antolatu, eta horren ekarriko esku gerokon, geure enbiarrak, gero zelan antolatzen dizen katun arazu. Hor, Inigo, lehen esan duzun mapa eta landaketan eta bai, Jonek esan duen bezala irigintzan du, baina katu koloniena hori informazio eskaera hori neri etzatai hau, noiz hartu duzu? Ez nahi gai esateko ze datatan. Baina aspaldiko gauzia da? Ez dut uste. Vale, Baina, vale. egingo duguna da, behar bada, ez bazaizu eritzi, behar bada, ez dakit, bidean galdu ahal izan da, eta kasu horretan egingo duguna da, berriz, erregistrotik pasatu. Eta bixar galdetuko detala ere, zail Vale, desberdinetan, mila esker. Vale. Listo orduan?